Herri irratian, Komatxo artean. Entzule lagunak, literaturaren jarraitzaileak Komatxo artean saioaren sintonia entzuten ari zarete. Asterik astera eta astebururo, herri irratitik burutzen dugun literatur saioaren doinu berizgarria. Egungo saioa udazkeneko lehen maingurua duzue. Hilabetean behin burutzen dugun lagun arteko solasaldia. Gaurko saioa gustuko izanen duzuen esperantzan, ongi etorri. Horaz, saioa burutzeko hautatu dugun gaia, literatur belaunaldiak edo literatur belaunaldiaren auzia. Mai inguruan bildu ditugun solaskideak berriz, honako hauek. Nire ezkerrera, Iban Zaldua, eskuinera Aratago Joalizabala eta Pixkaturri dago, Arkaitz Zane. Hiruak idazleak eta literaturaren munduan ezagunak. Horra, hasierako aurkezpen egina, saioaren laguntzaile edo babeslearen izena gogoratuko dizuegu. Saio hau Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren babesarekin egiten dugu. Heldu gera berriz ere, Alari kantariaren Orbainak izeneko kantuarekin. Zabaltzen ari begira gaurko maingurua esango dut. Eki kantaria lagunduelarik. Udazkena heldu da, aspaldian, heldu zen guretzat, itxitako zauriak zabaltzera eskatutzat genituen korapio zarrak berriro lotzera. Horrela dio kantuaren azkapenean, ez dakit sobera ote den, baina gure gaiari heltzerakoan literatur belaunaldiak euskal literaturan, edo literatur belaunaldien auzia nunbaitetik azteko edo hortik hasi nahi nuke. Literatur belaunaldien auzirik baldago eta tira, eta zautia horik ere pentsatzeko horren inguruan Orbainak ere zabaldu direnik, baina hor dago galdera eta libre duzue zutako inork edo nahi duenak erantzuteko. Egiteko dagoen ez dakit, hemen eta literatura munduan eta Euskal Herrian gerta daiteken eskalan agian egon dira eztabaidatxo batzu, baina por supuesto tekidatutzen bezala berehala eten egin direnak eta zenekot bakarrik enteratu baitzen oroar, ezin, nik uste idazleak bat eta ez da inbeste literatur zaleak. Orduan, auzi mailara igotzea iruditzen zaitu gehiagi ere. Iban Zaldua
genuen ez izan dugu zolazkide islari, Juan Luis edo Arkaitzek zeo zer gehituko zenukete horren inguruan edo horren gainean. Gero ere, Ibani berriz ere galdetuko diot, egin dezan berak zailkatze bat, uste dut berak dagoeneko egin duela zailkatze hori, edo gintzat prentsan zabaldu duela. Zer nola ikusten duzu hori? Bueno, da hor nahi gabean edo modu espontan baina, Ibanek esan duen bezala, gure artean hori hartzen izan duena, eta seguru asko jende asko apasionatu ez duena, ez? Baina, egon da, harako artikulu bat beste bat hemen, horren inguruko zerbait, ez? Eta horren inguruan gogoeta egiteko aukera ere, bai, ez? Ni goratzen naiz, ni idazten hasi, ez, barkatu, ni kasetariekin harremanetan izaten hasi nintzenean, esaten zala, gure belaunaldia, 73koena, 73 da fletxa emblematiko nolait esateko, 73 edo laua sortutako idazle asko gaudelako, edo netzat inguru hortan belaunaldi galdua ere idazle asko sortu zen, jende asko lerratu zen literaturara, behar bada filologiaren guruan ere bai, eta literatura, eta hurrengoak asko jasotzen kazetaritzara, eta hurrengo belaunaldia zorrizan hori pertsonalitzara, ez? Gauza horiek ikusten dira, sumatzen dira, gero eta filosofiko ziderik egin beharrik ere seguru asko, hitz egiteko eta hola pizkat gure artean jarduteko balio. Hori da, horretarako ere zorri geha, eta zer horren gainean edo inguruan Arkaitz? Ez dakit, nahi dut zait, badala, saltza sortzeko erabili daiteken gai bat, baina ni ere bezik ez nahi apasionatzen, ez da. Eta berdin esan ezaket belaunaldia badirela edo ez direla. Esan nahi dut, behar bada gaur hemen defendatu ezaket, badirela belaunaldiak, ez? Baina ez da emezte importa, ez dakit nola izan, ez? Belaunaldia ere ez da inbeste egiten fetxa batean jaio izan, behar bada, baizik eta hogeita zazpiko belaunaldia eta belaunaldia hau egun direla gongoraren gana edo egin dutela alako aitorpen bat, ez? Autore baten inguruan edo baituzte alako referentzia batzuk antzekoak eta horrek egiten du egitekotan belaunaldia kaso fetxa baina, ez eta gero egia den belaunaldi fetxa kapen zaiziela eta ez? Ni askotan zergatik nago Juan Luis eta Zalduaren belaunaldi berean. Ni askotan gertuago sentitzen naiz beraien literaturatik, ni baino nire adineko edo ni baino pixka gaztexo badien hainbaten literaturatik baino, ez? Orduan, ni ere egon naiteke momentu batean tropelean edo ez dut ikusten alako diferentzia handiri dagoenik bi hauen eta nire artean. Ederki, azteko ez da bia puntu txarra, biak eta igurok ere ipatu duzuena, zuzuk Arkaitz esan duzor, saltza eta beste, saltza honetako saltxero edo gilea izan saldu izan ote da edo? Ez bakarrik, gaina ni artikulu sorta dioko dituztean, gaina jona basoen artikulu bat irakurri ondoren. Koinziditzen zuen hainbatean nik nire aldetik hausnartuta neukanarekin eta gero hausnarketarako eman zidana zera gehiago. Ari nintzen, jona oso irakurtzen aizen jendearen deklarazio berberak eta abar, eta sortzen apizak, gero beste jende batek ere initu karpenak eta kitxo ez. Baina, ni prez nago, eta baina izituzeko nola goela, jolaz bat bezala ikustera, egin batean, ez? Eta, iruditzen zait, literatura azter daitekela oso ikuspuntu ezberdinetatik eta zergatik ezanetatik, ez? Tropelak ere, aipatu dira honen inguruan, hemen adinez zarrena Juan daukagu, belaunaldi batekoa, gero zuzeu atzetik zatoz, baina ezea belaunaldi berekoa, nahiz eta zuzeu zure burua Iban, eta horren barruan ezartu duzu, gero Arkaitz dator atzetik eta berak esan du orain berdin igolitzekela zuen belaunaldian barrena eta zergatik ez. Esan ezakegu orduan batematik esan zuen bezala belaunaldi zailkatze kontu hauetan ez dela gehiagizun itxe behar edo ez da finizkeri kontua.
nik uste neurri batean hor badagoela beste kontu bat, ez da, bueno, edabide asko sortu da azken urteetan, eta edabideetara segurezko baino gehiago etortzen gara idazleak, idazle gehiago badago, baina, presentzia handiago da idazleena, eta komunikabideetan askotan egin dena da idazlei buruzko irakurketa nahiko azalekoa, logikoa da, ez ba, bueno, idazleen gana jotzen da, euskal idazleen gana, baina behar bada askotan oso ondo ezagutu gabe haien horra, ez? Eta nik uste neurri batean hor bereizketak dituztela egin kritikoek edo idazleek edo irakurle irakurle ohikoek o zinek, ezik gehiago izan da, bueno, komunikabideetan kazetariek, alako, bueno, nola daukagun kazetariek, eta bakit, horrela da, gaitu zerikatu behar, doan aldetokien jarri behar, eta igual, edabideen aldetik etorri da alako, bueno, bakoitza bere tokien jarri behar bat, ez? Eta arkitek esan duen bezala igual bera gertuago dago, ez dakit, bera ipatu gaitu, Iban eta nire, bueno, ez dakit torret dura, Inogaran Barri, edo Edorta Jimenez, edo beste idarra askoren handik, beste askotan edabidetan bere naldi berean sortzen diren batzuen gandik baino, ez? Eta bai egon dala edabideen aldetik tropela aipatu dugunez, eta Leon Alonso aipatu zuen hitza da, edo, bueno, plazaratu zuen hitza asuntoren inguruan. Nik bai sumatu dut alako, Carlos Agarrek ere aipatzen zuen, eta nik, bueno, belaunaldiki moduan, egiten ez egon dala alako salto bat, hau da, gu baino, oza, 73ko belaunaldia, 73 bueno, 6, incluso 75, bueno, belaunaldi ere baino lehenago idazla dauzkago, Latxaga, Zaramendia, Lertxundita bat, eta Vitoria, Konizagirre, Komari Irigoyen, eta hoien erabideen aldetik bai egon da alako salto bat, hoiek, eta idazle gazteak, eta gelditu da, bueno, alako poltsa hundi bat. Eta hori da tropela, hori da tropela. Hori da tropela. Belaunaldi galdu. Eta ikusi zait, oinarri bat badagoela arrenkura horretan, ez da. Behar bada hor motibo asko daitezke, ez batetik gaztearen ganako lehura, bueno, batetik rekonozimendu aitortu handia dutenak besteak dira, gure belaunaldia ez dauka hori, eta ez dauka ere gaztearen sortu berriaren lehura hori. Eta bestetik esan daiteke baita ere, belaunaldi honek, gure belaunaldekin literatura, igual ez dala izan, beti izan dala nolabait esain arraza, edo esain harina, edo ez dakit nola esan ez. Horrek ere izan harina. Eta sortu dalako, bueno, ez dakit nola esan. Frustrazio moduko bat edo, baina esan daiteke, hola, belaunaldi galdukoaren frustrazioa horrela idatzi bezuen Ibanek eta zer dituz, edo agiatu zio horren inguruan baduzu zer esanik, Iban. Zer badagoela, garai batean gainez izan ziren hainbat deklarazioen jendearenak eta hortik apuntatzen duten, gente joaiztiren azkeneko deklarazio horiek zera, bere liburu egitera kasurik egin, Txagarenarekin batera... Egiztu emakumeak, beritza liburuari buruz niri oso zanguratxoak iruditzen ez eta hori azkenekoa baizik ez da, azkeneko bi urtetan nik alako bat, baino gehiago, bueno, eta hori beti normalean izaten da kazetari batek galdetu dut eta zemu zure aurreko liburuaren harrera, en fin, ez? Horda, nik uste badagoela, hori orokortzea eta esan guztiak ere da frustratu batzuk, edo direla frustratu batzuk, segurazko eta errea da, baina badago resumin puntu bat, ez? Eta bien, aipatu dezu gauza bat, joan dit eta bueno, ezabaren artean, eta niri duten zait hori, tropela edo dena delako edo ikairu edo zera horren inguruan norberaren buruan idazle konsideratzeko lotxa gehiago dagoela urrengo belaunaldietan baino eta horrekoetan baino baina bestalde batetik gustatzen zaigula idazle bezala aitortuak izatea besteen aldetik eta hori iztenean gertatzen ez da orduan eta bien ere, justu 80ko hamarkada horretan, beste gauza batzutera dedikatu behar zen alabear idazlea, eta gauza asko dira, azken batean. Lotxagareago azeatezuek, edo atzetik edo geroago azaldu zinetenak, arkeiz? Ez dakit, behar bada hori lotuta dago hainbat lan
egin da eman dizkiguten asuntuari, gu bai izan behar bada generazio bat ez duguna sentitu gure gain hizkuntzaren zama edo idazigarraren zama ez egolako edo behar bada zuek ere gutxiago zaizarritoriak eta hauek baina igual aireatu zenuten zerbait eta gugi arrasto txiki bat ere geratu zaigu akaso beti izaten duzu novela poliziako bat egiteko nik batzen egon dela urte batzu motivazioetako batzen baita ere batzen ez egola orduan pizka bat hori ere jaso dugu baina gutxi. Orduan behar da horre dauka zer ikusia lotza falta ditzen dizun hortan, esatea, normalago bizi egula, nik ez dut egula izan lotza, niretzako idazle batez, kaizarritoriari entzen izan diogun bezala, bere burua kostakita dela onartzea idazle zela, beretzako idazle zen Proust, eta niretzako Proust da, baina hainbat idazle txarrera idazle jotzen ditu, eta niretzako idazlea ez da figura bat, bereziki izan diteke ona, edo txarra, edo erdibidekoa, nik ez dugu inolako problemarik seguro dut euki idazle bat izan esateko. Idazten dutan momentutik. Belanaldi, demagun, hori 73 aurreko hori, hau da, Zarbitoria, Atxaga, Lertxundi, Omari Igoien, Izagirre, hori baina aurreragoko bat ere egon zen, baina gero etorri zen, aipatu dugu kaikotzen artean, belanaldi frustratu da. Aipatu dudan idazle zerrenda honen belaunaldiko horietako batek jaso zuen estatuko sari nazionala, esango dut estatukoa ez da ere, baina Atxaga, eta halako errekonozimendu bat izan zen. Geroxeago, beranduago, 73koa edo, ez dakit ondo oten abilen baino tira, Joabi Zabalaren belaunaldikoek, horietako inork ez zuen jaso. Urrengokoak bai, berriz. Orduan hor bada, sari nazionalik ez, uste dut Ibanek hor da jazizuela eta lapurtu diziotitzak eta arnaz horik ez, orduan galdera, orduan zertarako edo zerretik idazten ote duzu ez, hau da, espadaturri sari hori badago alako frustrazioa edo horren gainaz perdiz edan daiteke. Nire nahi patu dut hori komunikabideak, nik jartzen duan adibidea da, Real Sociedad futbol taldea eta nik ez partidurik ikusten normalean, batzutan ez dago ez zerren idorik, eta bermatan sartuta, baina ez nahi partiduak ikusten egoten. Baina nahi gabe eraia badakit, Kovacevic zarazo ditun, badakit Arantzabal Zarozan dagoela, badakit Aranbururen alde zintzu dauden, eta zintzuk ez, ikusi gabe futbola ja badakit nola jokatzen duten futbolariak, eta eskotan dagoet impresio idazleokin hori gertatzen dara edabideetan eta edabide kontsumitzaileen artean. Eta inkluso gaur artean ere idazle naztutan baita, urartan normalean gehiago enteratzen gara eta gehiago irakurtzen dut. Eskotan dagoet impresioa idazleari buruz jakiten dala edabidek esan dakoa, eta badaukat impresioa hor gure belaunaldi horrek izan dula alako sorte txar bat edo alako, tokatu zaiola gero hori hortik frustrazioa pausa handia da, ez gare garretan erori zerratik, ez dugulako inoiz ez dut uste oso gaztetan ez bada gure belaunaldiko idazle batek dut pentsatu euskal idazle izatea izango zanik ezagit norako parnasorako sarbidea, orduan frustrazioa ez nuke zen. Normalan ez dugula idazten parnaso baten sartzeko, guztuko dugulako, behar dugulako, edo... Baina bai egon dala hori, alako idazleen inguruko ikuspegi azaleko bat, edabideen beharrei erantzun. Nik ez hori gertatu dala. Eta irakurketa hori ere, arteako ordenala bezala estatu Espainiako sari nazionala ez zait iruditzen ez badakigu zerbian sariketak edo imaginatu dezakegu eta badakigu zenbat kasualidade eta zenbat karambola eman berdian arke honek irabazteko edo berbera bi aldiz irabazteko edo batekin ez irabazteko. Orduan izatazuz egiten zait, ulertzen dut irakurketa hori egitea, salto handia eman da, unai Bernabetxagaren gantik, unai Dorregaren hortartean badira, jakina badirela, merezi dutenak eta bar,
Baina, bueno, beharra da emango diote orain, hurrengo urtean, ez dala. Hori gerta daiteke, baina hortik ateratzen den nolabait inpresio, atera daitekeen inpresio subjektiboa bestelakoa izan daitekeela, eta ez zarritzekoa denik, hau da, Pakoarik izan zen antena parabolikoaren eta aipatu zuen, hain zuzen ere, nolabait ez zuela balio izan atxararen sariak euskal idazle gehiago plazaratzeko Espainian eta bar, bestik eta justu kontrakoa lortu zuela. Bueno, baina hori behar da, espektatiba gainek izaudela kontzen. Hau da, gauzak gertatzen direla eta ez zaizkidala antinaturalak iruditzen, eta bueno. Bueno, uste dut gure entzuleren jakin hori ba, sariak direla loteria bat, eta bar. Bueno, gure entzule behizten dituzela gure gonbidatuen ahotsak, baina gero ere baezta ere, bueno, aldiraziko Diego, pare bat gauza, bat, esaterako bai, ontan ari garela, beranaldi, joan den urtean, literatur euskaria, Peio Lizarralde eraman zuen, konsideratu daiteke, kakoten artean berriz eta hola belaunaldi galdutakoa. Eta aurten ere, Jokin Muñoz Uzteruk ere, orduan, hori da pizkate, arkaitzek esan duena esateko. Eta baita ere esaterako, aipatu baitira, belaunaldi horietako, eskagit hola zodera da behar esatera, baina, liderrik edola, eta Joseba Sarrina India aurreko belaunaldi horrekin sartu zen, baina bestiren batek esan zuen, galdutako horren eta liderra izan zitekela, salsa ipatu duzu eta nire salsa loitzen ote dudan, baina horren ingurua zer esango zuten dugu. Horrek hautzen duela zuzen ere belaunaldiaren konzeptua edo. Eta nire daukat impresioa, gauza oso subjetiboak eta zengoratzen ez, Ibanen libura irakurtzen, da egiten bai libura hori, Gobatiko tranbila, bai artikulak irakurtzen, irakurtzen esan nahian esaten zut, bai, zaitatu daiteke horrela, baina eski beste zelkatzen bat ere, gustora, irakurri eta ontzat emango nuke, edo diskutituko nuke, gana egia nahiko zilegiak eta zara, nean ustartuko nuke nahi esan ez da, eta baitek esan duna ere, askotan, adina baino gehiago gustuak eta irakurketa. Ez que, zailgapen hori zalantzan jarri zuena, Hernandez abaitu izan zen operezpana, eta hori sostengatu zuela. Genen diazela, hogeiko amarkadan plazaratutakoa batez ere, eta hori. Horrean aldin kontu hauekin, jolazta daukaten partearekin eta gertatzen zaila pizkal gara historiko gertatzen zaila bezala, hau da. Balio dute batez ere hor zailkatzen zaitzen zeran horren bihotza, gutxi gora bera definitzeko, baina margenetan dauden gauzak eta mugetan dauden gauzak, zaila lausoagoa dira beti, nahi dukatzen gardia, Laurenda berroita mairuan Konstantino klaberuten denean, laurenda berroita mairuan Kolon joaten denean Ameriketara, eta honekin gauza bera gertatzen da. Orduan, gertatzen dena, nik egin duenean zailtapen hori, sarri honen dia, alde batetik, atletik berriak egin zuen nik uste dut hor nolabait multzoketa hori, eta ni horri heldu nion, eta bestetik, esango nuke hor esanguratsua dena, eta nik ezaten bezik eta unibertsitateko kritikoak, eta horrekara dedikatzen direnak, eta horrekarako horretzen dituztenak, hori esanguratzena dela post bandakoa izatea, ez horren beste ondorengoa. Ordu da, baina erabat diskutigarria da, eta iruditzen aportazio txarra denik Hernandez abaitu edena, ditzen oso ondo alde horretatik. Zagit erdi aldera iritsi ote garen, baina gure entzulen belarriak edo gozatzeko kantu bat ekarri dugu. Hori bezala, etxeko ustatik, Petxi kantariaren etxeko ustatik hitz jarioa entzunen dugu.
nola eraiki, edo nola eutzetu, apautzen abiziren. Itzak bertzeket dira, agizon biderrana, entzun nahi, ikuren garen zara. Betizanen bezala, nahikoa dira horrena, ez dago inoiz berririk. Nirea da, zurea nirea, zuere neurea zara. Horra, hemen ari ginen kontari, horre beste batzuk kantari ari ziren bitartean, alegia etxi, zeneko kantari hori, etxeko usta, itzuten ari ginen edo gara. Etxeko ustatiko beti esan hitz jarioa, gurean hitz jariorako gori dagoen, gurekin ditugun, inor berandu etorri bada ere, jakin dezala, solaskide hiru idazle, Arteizkano, Juan Luis Zabala eta Iban Zaldua. Eta Arteizkan hori galetuko diot orain, bera 90ko hamarkadako idazle izaki, nola moldatu den belaunaldi hori literaturaren joko zelaian. Horrekiago, aurreko ikusita, lehena aurreatu digu, zurazki, nire honeko gara interpretatuta prejuizio gutxiago duela, eta horregatik ere lagungarri, baina nola zer ezberdinduko zenuke. Behar ez duk, joko zelaian gure gehiago hobeto manejatze hori nilotuko nuke inguruarekin. Lehen aipatu da bezala, inguruko tresnekin. Hizkuntzaren tresnarekin, lehen aipatu da bezala, hizkuntzaren azako txartean normalizazio hizkuntza batu da jaso dugu, ikastolakumea bera gehienak, eta gero
komunikabideak ere oso hartuko nituzke, hau da, lehen behar bada komunikabideak ez zeuden, edo zeuden komunikabideak ez zeuden hain ondo artikulatuta, idazleak bere tribuna izan zezan, bere zutada izan zezan, giro egile bezala lan egiteko aukera izan zezan, guk aukerak izan ditugu. Ez dut uste danik gu xorrotxagoak eanik edo ezakite, lotxagabeak kontua ere ez dut uste den hilen esan duguna, bizik eta eskura eduki ditugu, suerte hori izan dugu, eskura eduki ditugula tresna horiek, bai hizkuntzaren tresna, gutxi gara findua, eta baita ere komunikabidea, eta idazle bezala, zebazki dituen kasuan, ez dakit, kazetaritari heldu behar zen ioten bueno, behar da, idaztuen gauzak idaztetik bizitzeko ametsa, izango zen duten, baina berela konturatzen da bat gauza aksesorioak egin beharko dituela, edo dela irakasle, edo dela kazetari, eta garai batean irakasle eta kazetaritzaren artean zegoen idazlearen autua ogibide zela, jateko, gero bere liburuak idazteko. Eta gure kasuan meukitugu aukera gehiago. Daudan behar bada horrek dauka eragina, gu ere gehiago agertzea medioetan, medio gehiago daudelako baita, eta medio arreta jarri dutela. Eta gero dago, libera bat nik uste dut, azkeneko 50 urtetan, gorantz joan dela kapitalismoan, izarte kapitalismoan, zerrekiko, gazetasunarekiko. Hor, bihurtu da konsumo esparru oso importante bat, eta dago, bilura hori, nik uste dut nahiko garbi dagoela, ez? Eta lantu guztiak gaztetasunaren galera dela eta ez dela, hor dago, edo gaztetasunaren luzapena bera nik uste dut sartuko nuke, ez? On bada hori, ez? Eta gero, nik aipatzen duen artikuluetan zen, agian, hori, nola baita, horreko belaunaldia galdua, demagun horrek zeukan perspektiba zen antzinakua, ez? Hau da, belaunaldi bakoitzak ordezkatzen zuela aurrekoa eta azpiratzen zuela. Eta gertatu, atxagatza hori guztiak geratu dira hor, baina hirugarren belaunaldia demagun, hori, gazteena, afaitzena eta bat, ja, ez du perspektiba hori, ja jartzen da, eta dunda ligatzea joaten zenean bestela. Joaten baldin batzea ligatzea, baina obsesionatuta baldin bat daude, segura asko ligatzearekin eta bat, gutxiago ligatzen duzu. Horrela, joaten zenen ja, espektatiba hori, nolabait, apaldua edo, lasaiago, gehiago ligatzen da. Zunaren gaztetasunari lotuta eta kuriosa egiten zait, hemen berehala zartzen gaituztela, edo zartzen garela, ez egin nola esan. Zer egite, zuratzen baituzu, Espainiako idazle gazteak zein dira, Rail hori da, 40 urte, idazle gazte bat, koma hendik. Bueno, nintzako hori ez da gazte izatea. Bueno, España oso diferentea dela, zergatik, han badaudelako idazleak 70, 75, barra, edo, bueno, bakarren batzuk bai, adin franja bakoitzean, Egon berriz, badirudi, atxaga, esarri, no, tira, horiek betetzen duten esparrua da santoiena, Espainian beteko lukena, 80 urteko, 80 urteko jendea, kasi, Umbra, ez dago, ez dakit. Ez dago. Horren dena kadako, eta ja, 20 urterekin, ja, hogeita konsagratua bihurtzen zaituzte, eta 24 tal, eta... Baina gazte, beti gazte. Nola egiten zuzuke hori, Juanis, eta bueno, bai, zure irakurri duzulako, zure ondoren, etorri zen belaunaldi horren, bueno, literatur parte bat, eta baita ere, kazetari gisa ere, bueno, segitu duzulako, eta beti ere, nola ikusi duzu belaunaldi hori, nola ikusten duzu egiten? Nik ikusi dut hori, beti izan duten arazo bat, eta hori ez nahi lehenengoa komentatzen, eta gutxi gura bera hemen ere esan da ez. Nahiko mimatuak edo izan dira hasieratik, eta gainera, norri batean, aurreko belaunaldiaren ez eskutik, ez dira eskutik etorri, baina, bueno, nolabiteko elkarki eta baten etorri dira, ez, eta ez da egon indik ere haustura bat, edo gehiago izan da jarraipen bat, edo beti errespetu eta elkarlana, baina bai gertutasunez, edo ez esateko dut haustura bat ekarri, igual zaila zan baita ere, bueno, behar bada gorko nun eta zer hautsi da zuten, zailago zan behar bada, Belaunaldi guazen honetan, 2000ko
eta hau ez da nire honek asmatutako izenburua, baina Urruzuno belaunaldia ere aipatu izan da, honekin ja laugarren belaunaldia aipatuko genuke, eta gaur egungoan hori izan da. Sari eta beka ugarien artean ditzat, etxia eta azia, hau zaudete, beriztuko zenukete, ja ez kasontan